Kaixo lagunok, kaixo, kaixo! Blaitu klubeko programa berriak ikusteko desiatzen, ez da? Ba, hemen txegara guetan! Bueltan da, bueltan da, hainbeste posten gaitu ben, Blaitu kluba! Bueltan da, bueltan da, lehengo guztialdia, heldu da, bueltan da! Ezertan hasi aurretik gure buruak aurkeztuko ditugu. Ni Inar naiz. Eta ni Iratxe naiz. Gaurkoan guri tokatu zaigu gaituer lanak egitea. Pasadan enboraldian bezala guzti programak osagien desberdinak izango ditu. Tira ba, guazen menu aurkeztera. Azteko musikaz blai atala izango dugu zizkamizka gisa. Segidan, txistirri irriñestatuak barrengorri eta itxasoko algarekin. Eta azken buruko gisa zer prestatuko diguzu Iratxe? Bustienea, jatetxeko espezialitatea, etxeko esketxa. Ongi da, azadi auturuntza, hor egin dagizuela. Kaixo, ongi etorri musikazaleon atalera. Ni Arani naiz. Eta ni Daniel. Dakizuen bezala, atal honetan, boladan dauden lau euskal musika talde aurkeztuko dizkizuego. Boladan? Zer esan nahi du horrek, Arane? Ba, nik uste boladan egotea modan dagoela esan nahi du. Blaitu kluba boladan dago? Ba, lehen urtean egon zen, bai. Eta urtengoan ere egongo da, ze demontre. Horixe baiet, ikus ezagun, boladan dauden lau kantak. Ea ba, aurrera! Bat, hause da proposatuko dizuegun lehen abestia. Zukena taldea oñatiarraren oroitzen kanta. Garen proposamena, uda noiz noi entzun dugun duplaren tiriki trauki abestia. Hirugarren kanta, Merina Grisen Origami. Azken proposamena, ikasturte hasieratan klasiko bihurtu dena, Gazen Hamaika denboraldi berriko kanta Bizitza Zukutu. Bizitza Zukutu, eta ez gelditu, maite duzun hori lortzen duzun arte. Bizitza Zukutu, eta ez gelditu, maite duzun hori lortzen duzun arte. Bizitza Zukutu, eta ez gelditu, maite duzun hori lortzen duzun arte. Bizitza Zukutu, eta ez gelditu, maite duzun hori lortzen duzun arte. Uf! Azela kolia daukagun oraingoan ere! Kontxo, ba, bai, bai. Baina, alare ezaztu gela bakoitzean laua besti horietako bat aukeratu behar duzuela. Eta besti irabazleak, jogoizez itarratxale zentzungo dugu ikastolan. Horrez gain, Blaitu Klubeko Spotifyen sartuko ditugu laua besti horiek. Gozatuz musikaz, agur! Proposamen, zinez ezberdinak musikaz blai atalean egin dizkigutenak. Harrigarria da bai euskal musikan zein estilo desberdin topatu ditzazkegun. Bazizkamizka bukatuta, guazen menuarekin aurrera. Iritsi da txistirriak dastatzeko gunea, ea barrez lertzen zareten. Baina kontuz, ez dadila kontrako ezarritik joan, sartu bideoa!
Semeak esaten dio aitari, aita, aita, handitan zupestalakoa izan nahi dut, eta aitak erantzuten dio. Ze, ni bezain azkarra, eta semeak erantzuten dio, ez, ni bezalako seme bat duena. Alabak esaten dio amari, ama, ama, utziko adirazu telebista ikusten, bai, ikusten bai, baina pizten ez. Leirek esaten dio amaiari, nire aitak ez du ia moztu azken moztu urteetan, eta amaiak erantzuten dio, kontxo, zer da rokerala, ez buru soia. Jo, Ainar, gustatu ez dugu txistirriak, eh? Bai, baina gatzo eta pipera soberan izan dute. Ba, otordua bukatzeko, gazitik gozora pasako gara. Gozatu labatik atera berri dugun esketxa, sartu bideoa! Vamos, si tienes la pretensión de quitarme la pesta, Orán, tendrás que pelear contigo. Orán, no es que anda, nago, Dragon Ball ikustea. Eta baita ni somo sosietas ikustea zede Dragon Ball guai dago eta gorri egitokatzen zaita aukeratzea. Eo, meak, nahikoa da, gaina, utzer da asko marrazkera alde batera eta jarri zero ituzkaraz. Ez ere iruko marrazkia, super espergarria dira. Bai, bai, nik ere paso, kaka bat dira. Aizue, gaur egun sekulako aukerak dituzue. Bai, bai, hortzi dituzute makusiko Xanorditxoa, Miragarri, Superdino... Eta marrazki bizidunak filmak eta ipuñak bakarrik ez, telesai pila ere badituzue. Guazen, Sorgin Baldarra, Espioia Joak... Aizue, edo Tablaitu Klubeko programak ikusi ditzakezue, oso divertigarriak dira. Bale! Barduan Larson biak jarriko dugu. Jo, hori ez, guazeneko azken kapitula, ikusi nahi du ni. Nahikoa da, ados jartzen ez zara etenez biak oera. Liburu bat hartu pixkat irakurtzeko eta lotara. Haze pakea. Ya te digo, últimamente no hacen más que discutir. Con todas las opciones que tienen hoy en día en estas plataformas de euskera... Antes no teníamos nada, ni primera, ni makusi, ni nada. En fin, ¿qué? ¿Hoy no iba ya semanita? Makusi, makusi. Zer ikusi, ure ikasi. Bueno, kitxo, guk bukatu dugu gure eskaintza. Buf, bapo geratu naiz, galtzetako botoia eskatzekotan dago, janka ezer egin dugu bai horixe. Orain liseritzen utziko dugu, baina gogoratu, bideo guztiak gure webgunean utziko dizkizuegu. Beste bat arte lagunok, blaitu mingainak eta guzki euskarak, agur!